Korralito forala, liburuaren ondotik, irratsaioa Iban Jimenezekin. Iban Jimenez, sintonia honekin gure irratsaioa egiteko, akaso bibotea utzi beharko dugu, ezta? Gaurko bai. Uztailaren 18ko bibotea esaten zitzaion, bibote mehar horri, eskuindar asko zeramaten horri, gazteleraz. Bigote 18 julio, nik hori entzun izan dut. Orain dela gutxi ikusi dut Iruñeko celebre batek olako bibotea eramaten, ez dut hemen izenik emango. Egia, gure kolaboratzaile bat. Bai, ez dut izenik emango, ba, ezpa ere. Egia berdaderoa. Bai. Bueno, aste honetan zure liburuaren beste atal bati helduko diogu, Diputazioaren benetako aztegiak, kazikeen Sanedrina. Bai, diputazioa izan da, betidanik, hori, bezerosaren ez dakit sarrera edo hall, ez esaten dugu etxeetan edo, eta izan da oso tresnarik eragoinkorra, ez? Espainiako beste diputazioak bazituen 25 bat diputatuak, baina Nafarroako diputazioak betidanik izan ditu 7 diputatu, identitate bakoitzaren, identitatearen bana, eta gero Lizarra edo Tutera populazioaren arabera eta Iruñekoa 2. Baina 7 diputatuen artean botere guztia horien barruan fiskaltasuna ere bai, klaro. Kazikeak edo jauntxoak zer diren badakigu, diputazioko aztegiak ere bai, zer demontre da Sanedrina? Sanedrina hartu nuen Bibliatik. Hori zen, edo omen zen, hori Palestina edo Judearen buruezagien batzarra edo. Kirol saioetan orain erabiltzen dute analogia bezala hor aditu zenbait elkartzen dituztelarik partida baten azterketa egiteko, Sanedrina deitzen dute, ezta? Kasu esaldi honi, kazikeak behar ditugu, kazikeak beharrezkoak dira, betire onak badira. Gainera, kazikea ez da nahi duena, baizik eta ahal duena. Hori da. Noren esaldia da? Amadeo Markok esandakoa, gainera diputatua izateari utzi zuen urtean, esan zuen 1979an. 40 urte eman zituen diputatu izaten, eta 40 urte baita ere Nabaskozeko alkatea izaten. Orduan, Franco baino urte batzuk gehiago iraun zuen agintean. Boterean, agintean, eta Frankok nola guzia loturik eta ederki loturik utzi zuela nabarmentzen duzu liburuan. Bai, beste atarean, azaltzen da nola izan zen transizioa deitzaren ordez, eta Amadeo Marko izan zen, tresnarik eraginkorrena. Berak sinatu zuen dekretua lehendabiziko hauteskundeak egiteko, eta zenolako sistema erabili behar zuten diputatu berriak hautatzeko. Horregatik lortu zuten UCD-ko 4 diputatu egotea diputazioan, 7tik 4, gehiengo absolutoa, baina 126ko botuak lortuta. Orduan, boten 126 lortuta. Hori da, operazio matematikoa izugarria, eta horrekin lortu zuten diputazioaren gehiengoa, gero transizioa nola garatu behar zen Nafarroan, bere erara ziurtatzeko. Ez dirudi oso hautaketa sistema demokratikoa, baina demokrazia zalea izatea ez zegoen Amadeo Markoren bertuten artean, eta horren erakusle honako esaldi hau. Demokraziaren aurkakoa naiz, komunismoaren ataria delako. Bai, eta bazuen beste esaldi on bat, eta erabili zuen dibortzio legea onartu zenean, berak, bere burua definitu zuen esanez, dibortzioaren aurkakoa zela, hobe zela bizitzea zua, zure bikotea, sufritzea, jaungoikoak kondenatua izan baino. Orduan, ja... Eternitatea bat daukazu aurretik, ez da? Hori da. Inpernuan. Ez da giu zerura, inpernura, nora joanen zen gizon hau, baina hil bakarrik hiltzen Nabaskoizeko bere etxetzarrean. Solteroa eta bere txakurrarekin bizi zen. Bere txakurrak izen berezia zuen Dick, badakizue, ez dakite
gaurko entzuleak gazteenik ez dute jakin. Hori esan behar nun. Dik da Espainiako whiskyrik entzutetsuena, Dragon horrela. Segoviakoa, eta hori, bere garaian Espainiako buelta bukatzen zuen etapa, urtero etapa bat destileriaz diken aurrean. Gogora etorri zai, liburuan aipatzen duzun esaldi bat, Jorge Nagorerena, Txautxeskuk baino jende gehiago hildu zoko patxaranak. Hori da. Dik whiskia hor nun baita ibiliko da. Bai, Espainiako paralelismoa bai. Bai, ere aldaera Espainia izan liteke. Bueno, eta kontua da, ezkongabe edo mutiltzar eta bakarrik hiltzen. Bakarrik, bai. Eta hori, Manuel Irujok iragarri zuen, ez da? Horrik ikusi zuen. Bai, claro, Irujo etorri zen Nafarrora urte haietan edo, eta bilera bat egin zuen Amadeo Markorekin, eta esan zion Irujok Amadeo Markori, nik sinesten dut ondratua zarela edo zintzua zarela, baina bakarrik hilko zara zure etxetzar horretan, Nabasko zen, eta arrazoia zuen Irujo, baina Amadeo Markok etzen pobrezian hil ostean deskubritu zuten garai hartako meretxi milioi pesta bazeukala hor bertan eta garai haietan pixu bat milioi batean erosten zen hori da datu bat emate aldera 70ko hamarkada zari gara eta garai haietako irrati iragarki bat etorri zaite gogora. Ez esan galtzontzioak, esazu Alonso. Bai. Paralelismo bat egin genezake, eta garai haietan bazegoen esaterik, edo bazegoen beste lelo bat botatzerik, ez esan diputazioa, esazu Amadeo Marko, banaen ezinak baitziren, ez da? Bai, banaen ezinak, era bat, 40 urte egon zen agintean Nafarroko diputatu bezala, Errepublika garaian ere egon zen diputatu bezala diputazioan, eta dimititu egin zen seminario eraikitzeko diru laguntza eten egin zutelako. Eta esan zuen, bueno, eta bota zuen beste esaldi historikoa dimisioa aurketzerakoan. Itzuliko naiz eta zapaldu egin zaituztet. Egingo zaituztet. Eta esan, eta egin, gerra zibilian, bueno, pues, rekete moduan ibili zen, gerrako frontetan, eta hori zen. Egia da, bere herrian Nabazko zen, zen inolako errepresiorik gertatu, eta badirudi berak izan zuela nolabaiteko zerikusia horrekin, Hori nabarmentzen duzu liburuan, bai. Bide batez esan da. Eta gero, diputazioan postua lortzeko biderik zuzenena Amadeo Marko zen. Hori da. Nabaskoiz aldekoa izatea, beste modu batean esan da. Bai. Edo nola ere, garaiaietan prentsak ez zuen alakorik salatzen, izan ere, Nafarroko prentsako dekanoaren eta diputazioaren arteko idatzi gabeko hitzarmen bat bazen, ez da? Diario de Navarraren eta diputazioaren artekoa. Bai, nork eta el pensamiento navarrok salatu zuen olako hitzarmen, eskutuko hitzarmen bat, eta horrela formulatzen zen, ez? Zuk obeditzen nauzu eta nik babesten zaitut. Diario de Navarra eta diputazioaren arteko hitzarmen eskutu ura. Hori salatu zuen el pensamiento navarrok orain dela 100 urte. Eta orain dela gutxi arte horrela egon gara, orduan korralituaren iraupena bere isuri periodistikoan ere, pues 100 urtekoa izan da, ez? Gogora datorkit Ricardo Feliu soziologoaren doktoritza tesia hartan zioen Nafarroako oligarkiak edo botere politiko, ekonomiko, periodistiko, unibertsitarioan dauden familia gutxi direla, 80 bat lagun direla. Zuk liburuan azaltzen duzu 19. mendeko diputazioan oso familia gutxi zeudela. Bai, eta gainera euren seme-alabak atsedenik gabe gurutzatzen ziren. Oda, endogamia zari gara. Endogamia liberala, kontserbadoreak, karlistak, integristak, republikanoak, tradizionalistak, jeltzaliak ere bai, baina inondik inora ez anarkistak eta ez sozialistak. Hor muga dirua, klasea. Dirua, hori da. Proletargoarekiko harremanik ez. Hori betiko abizenak kutsa ez zitezen, ez? Eta abizenak oso ezagunak dira, eta liburuan, bueno, pues, modu garatu batean agertzen dira Balestena, Arraiza, Sagüez, Uranga, Oroz, Amorena, Martínez de Azagra, Iñarra, denak, Kristau Zarrak, Odol Garbikoak, Nafar
peto-petoak, eta horrela definitu zituen beste periodiko batek, Eleko de Navarra. Eleko de Navarra, bueno, jakina da, Eleko de Navarra zen, bueno, pues Diario Navarraren aurrekaria edo la, ez? Nafarroako diputatu nagusia edo alduna izatea beraz, ohore gorena zen, garai haietan, eta helburu hori lortzeko azpilokoak eta jokaldi zikin xamarrak eguneroko kontua ziren, ezta? Bai, bueno, hor badago beste esaldi famatua, Antonio Lizarzak esandakoa, beste, bueno, pues Leitzako errekete famatua, eta, bueno, historia luzeko gizona, hauteskunde batean, 1921 bateko hauteskundetan, esan zuen, pues, Agoizko distrituan, bozka bakoitzaren truke legatza eskaintzen genuen, baina bestek, bi eskaintzen omen zituzten hauteskundeak galdu baikenituen. Orduan horrela ziren garai hartako hauteskundeak eta horrela irabazten zuten diputatua izateko eskubidea. Eta garai haietan legatza etzen edo zer gauza, Nire amonak esaten zuen, pobre batek legatza jaten, bietako bat gaixori dago. Bai. Biotako bat gainera, bai. Zalantza toponimiko bat. Nafarroa ala Urangaldea. Bai. Urangesadoa da propio, eta igual hori hobeto ulertzeko Durangaldea edo Durangesado da, hori badakizue Bizkaiko eskualde garrantzitsu bat, baina hemen Nafarroan ez daukagu Durangorik, baizik eta Urangatarrak, ez? Eta Urangatarrak, pues, bizpairu mende iraun dute agintean, baina era askotako agintetan, Diario de Navarrako akzionadun nagusiak izan dira, Nafarroako kutxaren zuzendaritzan egon dira, Rural kutxako zuzendaritzan ere bai, Príncipe de Viana instituzio kultural horretan agintean ere egon dira, diputatuak izan dira, zinegotziak, eta orain dela gutxi aurten ere, Hilda Oiarra, bueno, pues, Urangatarren azken aurreko mugarria esan behar dugu badazpada ere, ez? Badazpada ere, bai, azken aurrenekoa derragon beti. Arestian aipatu duzu, hauen artean ezkondu egiten zirela, eta umeak ekartzen zituztela mundura, hor, akaso aipamen berezia merezi du Galdianotarren eta Urangatarren arteko uztarketak, ezta? Bai, claro, bere aberastasuna dator Beire, Herriberriko inguru horretakoa, Esteban Galdiano Garcés de los Fallos, gainera Garcés de los Fallos da bertako abizen, eta gainera Tafallako ikastolaren izena, ez? Hori zen bertako kazike bat, 19. mendean, eta gero Galdianotar batek eskondu zuen Urangatar batekin. Urangatarrak zetozen Urnietatik, Gipuzkoarrak ziren berez. Orduan Galdiano eta Uranga den batasuna behin lortuta, eskuratu zuten botere guztia Nafarroan, ez? Eta badago beste Galdiano bat oso garrantzitsua gainera Espainiako historian, eta bera da Lázaro Galdiano. Lázaro Galdiano bazen bere heriotzan 1957 urtean Espainiako gizonek aberatzena eta Europako 5. Orduan Lázaro Galdiano Beirekoa zen, eta enbor berekoa. Orduan tentakulo horiek leku guztietara iristen ziren, eta beldur naiz ez ote orain ote den iristen gaur ere, ez? Arestian aipatu duzu, 19. mendean diputazioan zeuden famili hoien zerrenda, Balestena, Raiza, Sagüez, Uranga, Oro, Zamorena, Martínez de Azagra, Iñarra eta bar, pentsatzen ari nintzen izan zitekeela Diario de Navarra egun argitaratzen duen informazion enpresako akziodunen zerrenda, egungo akziodunen zerrenda, ere? Bai, kontua da eta jakina da. Mende terdi garota. Mende terdi, bere hasieran 100 akzionadun edo omen ziren Diario de Navarra hasieran, eta akzionadun
hoien arteko akordioa zen, ezin zela akzioak saldu guregandik kanpora. Bai, hor behar duzu senidetasuna, ezta? Lotura, esan dut behar du lehen graduan edo bigarrenean senidea, eta gainera beste bi akziodunek onespena eman behar diote akzio salmentari. Dena dela hau beste kapitulu bateko kontua. Beraz, Iban Jimenez, beti bezala placer argigarria zurekin solasean aritzen. Nirea izan da.